Egunon dan hori eta zorionak saridunei. Gogoratzen naiz, Mintxane sortu zenean, Inigo, zuri, eskatu nizuela bertso bat Mintxane zer den azalduz. Eta Mintxanet aldeko aldarria bertso ederra idatzi zenuen. Euskera ikasi ondoren hitz egiteko egarria, asetxea lortzeko nik zabaltzen dut aldarria. Entzun betiko euskaldunak horretan asko jarria, zeure euskera nirearentzat izan daiteke ongarria. Bion eskura badugu tresna erabilgarria, edo nongo euskaldunak elkartzeko esarria, bai mintxanet.neta, batzen gaitun lokarria. Bai mintxanet.neta, batzen gaitun lokarria. Mintxaneteko jai egunean beti lehendabizi zure bertsoa abesten dugu, ereserkia bihurtu da. Eskera handiak eman behar dizut hainbeste lan euskara alden egiten duzulako. Beti prest izaten zara euskara afaria edo baskaria egiteko, baita berbalegunekoa edo euskaltikoa ere. Sukaldari, Inigo sukaldari ona zara, baita animatzaile onena, eta pasadizoak txistea kontatzeko beti pres. Herria gida moduan erakusteko ere. Eskerrak eman behar dizu zure laguntza Jose Antonio Agirre Euskaltegian, mintza praktika eskolan beti giro ona eta laia, zenbat txango, zenbat afari, zenbat egun on pasa ditugu elkarrekin. Ez da nik pentsatzen dudana bakarri, baita Aintxanek, Txaro, Begok, Arantzak, Iñaki, Rafa, beste askoz berti pentsatzen dute. Gure irakasleek, Imak, Martinek, Akeda, Norak, zu ikasle berezia zarela esaten dute. Horregaitik merezita daukazu saria zorionak. Zorionak ere Mintxaneteko Tritxi Lizartza sortzailei, lehenengo koordinatzailea Kristina Tapia eta Nara Joarte eta oraingoak Ander Makazaga eta Patxi Gaztulomendeari. Eskerra zuen lanagatik. Zoriona berriro saridunei eta partaidei. Eskerrik asko dan hori. Aupa Inigo. Oso ondo, Joserra. Zer ditzen zaizu? Oso ondo.